egun astintzen gaituen krisi ekonomiko eta sozialari aurre egiteko, murrizketa sozialen bidea jarraitzea da konponbidea. Gure ustez, murrizketa sozialen, murrizketen generalean kontra gaude, guk uste dugu badagola dirua lortzeko beste modu asko, eta daukagu hortik adibidez iruzur fiskala, Euskal Herrian 1.300 milioi eurokoa dela guk egin dituguneko kontuak, eta orduan gure proposamena nunbait badator fiskalitate progresio bat aplikatzetik, eta bertatik diru berria gure arka publikoetara bideratzea, hor uste dugu 4.500 milioi euro lortu ditzakegula urtero, eta hortik doa gure proposamena, eta gero ekologia edo eredu ekonomikoaren eraldaketa bat ekologiaren ikuspegitik. Green hiriburua duen Euskadi batek nola bermatuko du hizkuntzari dagokion greentasuna? Guretzat behintzat eta gure programan alan esaten dugu, euskara bada Euskal Herrian daukagunetako aberastasunetako bat, eta hizkuntza aberastasuna eta aniztasuna bada baita ere biodibertsitatearen parekoa. Orduan, bai Eko Euskadin eta mugimendu ekologista orokorra mundu osoan zehar hizkuntzen aniztasunaren alde gaudelarik, guk uste duguna da euskararen erabilpena bermatu behar dela. Gainera, modu publikoan bermatu behar dela uste dugu baitere, ez ditugu hizkuntz pribaturik nahi, eta orduan baitere euskaltegi publikoen sarea bermatu nahi dugu, eta batez be, modu euskaldunean bere eguneroko bizitza eta aisialdia bizi nahi dutenentzat, baitere proposamen doakoak eta bermatzea eta sustatzea. Arlo politiko berri baten gaude, zein da bertan sakontzeko zuen proposamena? Hortik badaukaguz hainbat proposamen. Alde batetik ikusten dugu une honetan batez be ikuspegi politiko bat aplikatzen dela, eta guk baitera ikusten duguna da nunbaiteko gatazka soziopolitiko bat egon dela, eta orduan gizarteak baita ere behar duela hitza eta erabakia eduki. Eta askotan inguruan ikusten dituguneko proposamenak badatoz batez be erabakitzearen eskubidearen inguruan. Orduan guk proposatzen duguna da, alderdien mahai bat proposatzen da neurri berdinean, baita ere gizartearen mahai bat proposatu behar dela, eragile sozialek nunbait bultzatzen dutena, eta prozesu sakon eta zabal baten zehar gizartea bera izatea prozesu honen eragile aktibo eta protagonista. Eta bertan sortzen diren eztabaidetatik irtetzen dana irten beharko da. Eta alderdi politikoek onartu behar izango dugu, Nunbait guretzat erabakitzeko eskubidea parte hartzeko eskubidearekin bat etorri behar da.